Gaueko 11:33 bihar jokatuko dute Iruñeko Labrit pilotalekuan, Ander Muruak eta Unai Amianok buruz-buruko B serie txapelketako finala. Gogoratuko dugu, elkarren aurka jokatu zaharrak ez direla, final laurdenetako ligaxka horretan Muruak eta Amianok elkarrekin topo egin zutelako Arrasateko Uharkape pilotalekuan, Muruaren etxean hain zuzen ere, orduko hartan Unai Amiano nagusitu zen, baina biharkoa oso bestelako kontua izango da. Final batean beti dena baita ezberdinak, giroa, testu ingurua, tentsioa, dena beti pilotariek esaten duten bezala ezberdina da, egun bereziak izaten dira, baina presioa ere kudeatzen jakin behar den egunak dira finalak, eta horretan ahaleginduko dira bihar bai Ander Murua eta baita Unai Amiano ere. Biek ala biek txapelketa aparta egin dute, asko jokatu dute, merezimendu osoz sailkatu dira finalera, eta orain zaiena geratzen zaie finala jokatzea, baina honetan ere badute eskarmentua. Ez daramate denbora asko profesionaletan Muruak eta Amianok, baina Ander Muruak finala jokatu zuen binaka, Bergaran Peña eta Salaberriren aurka Gabirondorekin batera, eta irabazi egin zuen, beraz, momentuz jokatutako final hori irabazia dauka, eta noski bihar bigarren hori irabaztera aterako da, eta bi txapel erreskan lortzera B serie mailan hori Muruarentzat sekulakoa litzateke. Eta bestetik, Unai Amiano debutatu eta berehala lauterdiko txapelketa jokatu behar izan zuen, finalean sartu zen Irungo aurrelaria, Irunen bertan Senarren aurka galdu egin zuen, naiz eta denbora luzez bera baino gehiago izan zen, azkenerako Ataungo aurrelariak buelta eman zion markagailuari, eta bihar arantza hori ateratzen saiatuko da, eta profesionaletako bere lehen txapela erdietxi nahiko luke Unai Amianok. Gogora ezagun Muruak Unai Alberdiri irabazi ziola Irunen, bi final erdiak Irunen jokatu ziren, eta Amianok berriz Xabi Rekalderi, biek ala biek ez zituzten bat ere aurkari errazak. Xabi Rekalde buruz-buru asko jokatzen duen pilotaria da, badakigu lauterdian ere paper oso ona egin zuen, eta hain zuzen ere Unai Amianoren beraren aurka galdu zuen final erdietako partida diman, eta orain berriz Unai Alberdi ikusten da, goraka datorren pilotaria dela, txapelketa ez zuen ongi hasi, baina hirugarren jardunaldi horretan zaila zuen, gauza asko gertatu behar ziren, bere eskuetan zen, baina era berean ez zegoen bere eskuetan, eta 22 eta 10 irabazita final erdietara sailkatzea lortu zuen Alberdik. Balentria galanta inolako zalantzari gabe Azpeitiako aurrelariak egin zuena. Baina hauek esan da, finalean Murua eta Amiano daude, ziur aski eta gauzak normal joan da bintzat, Ander Muruak pilota azkarragoak aterako zituen, Unai Amiano hori eroso eta estatiko jokatzea ekiditeko, eta bestetik Unai Amianok pilota mantxoagoak, baina era berean frontisetik irteera daukatenak atereak izango ditu, biek ala biek euren armak oso ongi dakite zeintzuk diren. Ander Muruak eskuinarekin batez ere efektoekin eta mimikeragarria egiten du, eta horretan saiatu behar da Amiano. Eskuin hori ekiditen, ahalik eta gehien ezkerrez joka dezala Muruak, eta eskuinez jokatzen badu behintzat, ahalik eta deserosoen egon dadin Arrasateko aurrelaria, eta Muruak berriz Amiano mugitu beharra dauka, horretarako gaia badu, efektoekin eta abar, baina mugitu beharra dauka ezinbestean alde batera eta bestera, badakigulako estatiko jokatzen badu Amianok, zenolako kolpea duen, noraino atera dezake Murua, eta horrela tanto asko jokatzen badituzte fisikoki Muruarentzat exigentea izan daiteke biharko norgehiagoka hori. Beste gako bat tantoa amaitzerako garaian izango da, biek ala biek txapelketa aparta egin dute, asko jokatu dute, eta kasu honetan biek erraztasunak erakutsi dituzte tantoa amaitzerako garaian, baina batez ere harrigarria izan zen Ander Muruak Unai Alberdiren aurka une batean hasieran batez ere Alberdiren akatsengatik joan zen aurrera, eta horregia da tanto batzu lortu zituela, baina ondoren eman zuen erakustaldia apartekoa izan zen, batez ere ezker gantxoarekin nola gurutzatu zituen pilotak, eta horren bila aterako da nik uste ezker gantxo hori
bilatuko duela muruak, hor gainera zabalean Amian hori mina egin baiti ezaioke. Biek ala biek aparteko defentsa erakutsi dute, hori funtsezkoa izango da bihar, ea fisikoki eta zeinek eusten dion partida gogorra izateko itxura baitauka, bi pilotari hauen ezaugarriak ikusita, eta bai, iruditzen zait, batez ere Ander Murua tantoa alik eta azkarren amaitzera joango dela, pazientziarekin, baina ezkerrantxoarekin abagunea duenean saiatuko dela zabalean Amian hori min egiten, eta Amianok berriz orain arte erakutsi duen abiadura bihar ezinbestean erabili beharko du. Muruari zabalean tantoa sartzea ikusi da ez dela erraza, aparteko defentsa baitu, gero azkarraitxa eta atzeraka erraz etortzen da, ipatzekoa eta nabarmentzekoa da Muruak profesionaletan hasi zenetik defentsan egin duen goraka da, batez ere azken urte honetan, binakako txapelketa barne, eta orain Amianoren aurka erronka hori ez, izango du. Ea, zer ematen duen Labriten bihar finalak, eta orain bai, guazen galderara, zein da biharko favoritoa? Hasiera batean, nik Unai Amiano emango dut favorito, iruditzen zait, txapelketan zehar Muruari irabazteaz gain oso maila ona eman duela, hasieratik amaierara arte asko jokatu du, erakutsi du buruz buru doaiak dituen pilotaria dela, eta horregatik bihar Unai Amiano emango dut favorito. Hauxe pronostikoa, ikusiko duea zer gertatzen den. Gogoratu bihar Iruñeko Labrit pilotalekuan, buruz-buruko B-serieko finalean, Ander Murua eta Unai Amiano nor baino nor gehiago, eta noski, partida amaitzean ez dakigu amaitu bezain laster ez dut uste, baina beranduago ziur aski analisia hemen Kirolunean izango duzue.